Garate altzariak elekitxonko gatuta gauz, hemen daukagu erakustokiza, eta gero tailerra ixagun daukagu. Orduan geuke eskaintzen duguna da, etxe guztirako altzariak, sukaldetik hasitza, logelak, komunak, armariluak, edo zerraitzen dugu. Etxerako edo zein altzari etxeko gaitxasuna daukagu, eta dana itzen dugu neurrira eta klientien gustun arabera. Garatea altzariak izan aurretik, garatea sukaldeak zan hau, inigon gurasuk hainbeste urtetan ziar eukidamena, eta lehen sukaldiak bakarrik itzen zirin eta armarizoren bat edo, eta bauze hona erakustokiza daukauna lehen elektrodomestikuen dendia zan. Eta, inogok negozioa hartu banean, bapur bat beste buelta baten mon nahi xarutzen negozioari, eta etxe guztirako altzarizak etxera usartu zen. Eta horixe, izan zen apur bat, bera bizi guztizan hemen biharrein ja, familiko negozioari jarraipena egoteko hori izan zen. Egia zen, zingan keja. Momentuz biharrez tope gabiz, eta askotan ezin nahi ata, baina oso ondo. Egia zen, bihar izan bada honik uste dut pandemitxik aurrera jentiak ez dakit, etxian gustora gotiari edo garrantzik gehiago moten dutzola, eta horrek gauzak zaintzia, eta igual goguak emon izan dut oso arrez geroztik, igual aldaketak etxeko etxian, muebliak eta holako gauzak, eta egia zen momentuz bihar faltarik ez daukagu. Aurrera etxeko, ideia argi badauko eta beren kontura ipini nahi dela argi badauko, aurrera. Azieria egia zen geuztako behintzat esan izan erreza, eta hor eskualdeko leharkide fundazioa laguntzen egon zan bebai. Eta, gero bebai behin negozioa zabalduta, da mismo gura, ez da? Zailtasuna eta hoz, eta beti hor arriskuak hartu biharra, eta argi baukazu zeure proiektua, zeure kontura ipini nahi duzula,